Ikergazten aurkeztuko dudan artikulua egiten nire doktoregoko tesiko zati bat da. Bertan Euskal Herriko belaunaldi berriek, 2000 urtean bueltan jaiotako gazteek Euskal Gatazkarekin nolako harremana eraikitzen duten aztertzen dut, eta obserbazio nagusitako bada harreman hori nagusiki simbolikoa eta mediatua dela. Orduan, hurrengo galdera nahiko azkar egin honen eurari izan zen, mediatu baldin bada zeintzuk dira hor mediatzen duten agenteak edo testu inguruak, eta memoriaz pentsatzen dugunean burua segituan juten zaigu familia arteko transmisiora, askotan gainera ez ditugu ikusten bestelako testu inguruak, baina hori bazan ingurunetako bat aztertu behar nuna, nola hitz egiten da etxean gai honi buruz, ez da hori gure ikasteko kanal bakarra, baina bai lehenbiziko askotan, eta garrantzitsuenetako bat ere askotan bai, nahiz eta bakarra ez izan. Eta horrela sortu zen kapitulo txiki baten zati bat da, Ikergazten aurkeztuko dudana, baina niretzako nahiko esanguratsuak diren ondori batzuk ateratzen ditu. Hain zuzen ere, belaunaldi honen ezaugarri nagusitako bi horiek dira, hutsune handi bat, garai horri buruzko inputetan edo eskura dauzkaten errepertori diskursibo horietan, injusture ez delako asmatu indikan eskoletan gaia lantzen termino historiografikoetan, eta gainera gizartean nahiko tabu delako eta badagolako lehia diskursibo bat ere martxan, eta nik uste horrek guraso asko atzera botatzen ditula, beste askok ez dauzkate tresnak ere horri buruz hitz egiteko, eta egite zeintzuk diren gazteen terminoak ere, eta horrek eramaten du horrelako deskonexio edo urruntasun batera belaunaldien artean. Eta gaztei zer galditzen zaie, askotan hutsuneen gainean eraiki behar dituzte beraien diskursoak, kanpotik askotan isiltasun bezala interpretatzen den hori, benetan da gaira hurbiltzeko ahalegin bat hutsuneen gainean eginda dagoela, eta hutsune horiek osatzen dituzte eskura daukaten bestelako ezagutza eta bestelako informazioarekin, ezta. Modu askotara, nik esango nuke badagoela lotxa asko, besteen eremuan hanka sartzearena, legitimidade falta sentitu handi badagoela, eta ondorioz kosta egiten zaie, noski modu irekian gaia tematizatzea, eta askotan zeharka tematizatzeko joera daukate, humorearen bidez, zeharkako referentzien bidez, eta honek noski zerikusia dauka gizartean ikasi duten moduarekin, gai hau tratatzeko zein da gure modua, guk ez dugu modu irekian hitz egiten oraindik gertatu denari buruz, eufemismo askorekin hitz egiten dugu, eta hori ikusten da adibidez gurasoetaz daukaten irudian, gurasoekin dauzkaten hartu eman horiek nola ikusten dituzten. Nik tesian galderak planteatzen ditut, erantzunak uste dut beste ikerketa baterako edo beste lanpostu baterako gaia direla, baina nik bai planteatzen dut memoriari buruzko eztabaida nolabait gizarte guztia interpelatzen duen eztabaida sozial zabal baten terminoetan, eta orduan planteatzen dutena da, goazen pentsatzea honetan eremu batean bezala, eta denok aksesibilidade edo irisgarritasun terminoetan nola egin dezakegu denok bertan parte hartzeko, edo denok gonbidatuak sentitu gaitezen. Argi dagona da gazteak ez direla gonbidatuta sentitzen, seguruenik heldu asko ere ez, baina gazteak gehienak hortikan kanporatuta sentitzen dira. Orduan, behar bada memoria horrela ulertuko bagenu eta ez hainbeste lehia bat bezala, noren kontakizuna den egiazkoagoa eta nola deslegitimatu bestea dela azkenean oraintxe bertan egiten duguna neurri handi baten. Nik uste horrek foko aldaraziko ligukela, eta behar bada hortik aurrera bestelako politika batzuk egiten hasiko ginatekela. Edo bentsat hori da pentsatu nahi dutena. Hau nire bigarrengo Ikergazte kongresua izango da, bela 2 urte Gasteizen ere parte hartu nuen, komunikazio labur batekin. Eta gustatu zitzaidan ze giro zeon, egia esan, uste dute hori lortzen dela, nahiz eta oso disiplina desberdinetako jendia elkartu, nahiz eta arloka pilatu, ala ere arlo berdinean oso zaila da, zure gaiko norbait topatzea, baina badaude gauza batzuk denok partekatzen ditugunak, eta da, ikertzailea gara, gaztea gara, askotan ondorioz gure zailtasunak dauzkagu, akademiaren mundua ezagutzen ari gara, nahiko prekarioki bizi gara askotan, euskeraz ikertzen saiatzen gara, eta horrek ere askotan
zailtasun asko dakartza, ez, edo kontraesan asko, akademiak ez zaitu bultzatzen gauza txikiak egitera, edo hizkuntza txikietan lan egitera, baizik eta justu kontrakoa, eta holakoetan nik uste laguntzen dula, ez, pixkate gogorarazteko non gauden, norentzatari garen, eta zeintzuk diren ere pixka gure printzipioak, eta antzera pentsatzen duen, eta antzera lan egitea erabakitzen duen jendearekin elkartzea, beti dela berazgarria. Eta gainera giro politean egin ezkero, asko zobe.